Prest, bigarrengo platera egiteko, eta ikusten dut bakailu dala, ezta? Bai, bakailo bako, bai. Gorri-gorria, hasieran esana bezala. Pero gorrilla, bai. Eta gorri izateko hemen badakau tomate aukera desberdina. Hori da, osagaiak esango izkizuet. Piper berdea, tomatea, tipula, porrua, piper txorizero mamia, baratxuria, bakailua, tomate frigitua, jerez ospina, olioa, gatza eta perrexila. Osagaiak esan ditut. Bueno, hasingo da horren. Hasingo, hori da. Lehenengo zua piztu. Zua piztu? Lehenengo también bakailo pixka tengo, bakailo. Hori da. Vale, Bakailo hartu martxan. Zatutuko bakailo ba. Bai. Bakailo kontxi arraindik edo badia. Kontxi arrandekoa. Bai. Dago azpetien bertan. Azpetien bertan, bai. Hori da, kontxi. Baina zaita antetzeko, Bai, hori da. Eta lehatzak eta ere bai aurreko honetakoa? Bai. Momentuz, kontxi, genero zona freskua, Eharra, atzoko lehatza primerakoa. Eta guan bakailo zati haure, ona. Hori jo pixko bat. Hori hola jarraitu, bakizu. Ja, genero hona eukizkeo. Ala, zidi bertu, bestela, bai. Bai. Urdan behar daka arrandeia, eta arrandeia nola izena du? Kontxi arrandeia. Kontxi, zure bezala, Mikel Uria jatetxia, kontxi arrandeia, listo? Hori zemeak mateu, joanek mateu, eta handabe beste bi laguna lanen, eta oso ambiente honaten da arrandeia, jotea zean egin, Antxen girua, Giru bera, bai. Arrain astuan girua, ez da, bat etorri bestia sartu eta, ondo. Hala. Bueno, Bai. piperra pixkat mosten jongo zea. Bai. Hala, brunaz pixkat, asko, ez? Txikila, ez da? Hori da, bai. Ni tipulagi jongo naiz. Hori da. Hola, hau ya nola, ja, dakagun, ja, ostuta. Bai, gaur azigea, zure esperientziaz kontatzen, makinatokitan egon zela, baina leku berezi bada, eta momentu konkreto batian, egon zinalako Zebilan, Espon. 82an. Bai, ane hau ginen, ane ere pasa genuen, Belgikako... Euskadiko zen egon zinean, pabelloan? Ez, Belgikako pabelloan. Josu, zurrutira kontzina. Bueno, ordutik frantzine buka genuen, da horren pixke frantzesare desente ondo dominatzen genuen, da, bueno. Eta beak bilatu eta aukeratu eta barrura. Detu bintzen, da, bueno, aproba gengo, eta horrela, horrela segin. Ordo nor magina zea, txokolatea jango zinon, txokolate beltza, txokolate belga. Bai. Bai, Zego zabena, Bai, oso gozo gaina. Azkenean igual askotan naskatuta gana, hainbeste janda. Txokolate genetzen naskatzen. Txokolate gana jateko, Eta maini poliki, hola pusketa batzuk janda noiz imeño, egunero hola pusketa txiki bat, ono zitien, zertzen dute. Bai. Eharki ba. Bueno. Eta zemozko esperientzia izan zen ona, ezta? Bai. Ni jumarnula, eta azkenean junga gelditu nintzen, bai? Hainbeste jende ibili izan. Bai, jende asko izan, bai. Betiko pena, azkenean, bai? Bai. Bueno, ben txikatu honi indar pixka gehiago, venga. Ba. Eharki ba. Tan gehiena zeiten zinuen, belgako pabelloian, txokolatea jan hori bai. Bueno, hankartatxo bat gako nuen, hola, pixkatu gauzak berejenak eta zuzten, berejenak kalamizatuta. Zea, alberginia? Ez, berejenak paro hartu du, endibiak. Endibiak. Al Roquefort da horrela? Bai. Nengo esaten hola, pixka gozo samarra zian, gozoak. Bai. Bea, kalidadez gozo samarra, gozo puntuekin. Eta hor bat ipat aragila, ez da? Aragila bai. Solomugak eta asko, bai. Eta solomilu azpizu nahi, ma? Laga. Bai. Hola, ingo du, azala, bera. Bai, bera. Eta badakizu ez, zati erditikan, apizia zabaldu duzu, azoleatzakin bezala, ez da? Hori da. Barruan berua askarro sartzeko, ez da? Bai. Bale, zemoz, zea piperrak zekello, o nahiko? Neko. Nahiko, ez da? Listo. Hau, berua da? Bale. Ez egit? Ez dago, Grazie. Erakan berotzen jarrita. Hola, nahiko orduan, txikillo? Oso ondo. Oso ondo. A ver. Zuek bezala guan nahi pentsatzen azpitira nola joan, gubadak nola joan. Bila beti berdinetikan. Baina, zabezte erdi-erdian, Gipuzkoan erdi-erdian, goiti barrune arrexidetikan aukera. Bai. Bueno, Tolosaldetik da, Arresigaltik da. Hor, Goierretik, hortik oso ondo, nazional batetik. Bai, Goierretik torrik ezu, bai Arresigaltik, bai Urrakitikan. Baita ere. Bai.
goiatzen ja etia biten itea eta berak ez. Bai, bidania. Bai. Entonces, bai horrek etigen, o bai erezitzen. Gero kasu, tortzeko ere zeatik bai. Bizkaitik eta datozenake, askitian erten. Askitian, ez? Bai. Bai. Dago, barkatu. Ez, Elgoibarren erten. Elgoibarren erten. Hori da. Elgoibarren askitira, Bai. askitirik askitira. Bai, lau iskinatik dikan. Eta Gazteizek eta torrenak, bai, autopista berriatiken. Claro, Bilboti datoztenak eta AP1. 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 Ondo zuestitu, tomate moztu gullo. Tomate bai. Zego porrua zertako dakazu porrua? Bai, pixkateko datzeko, apaintzeko. Apaintzeko? Bai. Osondo. Bueno, zuk izan diozu nahi, piper berdia txiki ebakitzeko. Hori teknika bezala, izaten da, brunua zera da. Hori da, zuek ebakizu, brunua zanien txiki-txikin da. Eta mineproa zan, pixkat ondillo. Bai. Hori da. Bai, lauki ondillo ba. Oie, guzti horiek frantzitik datazte, teknika bezala izenak frantzitikan, ez da? Gau guk eskoratu ditugu txikituta, txiki-txikin da. Txikillo, ondillo, laukitan. Bai. Hori da. Hau zimoz? Azala gorri. Bai, matxago nire. Bueno, ya vuelta mamoia bakaila bai, vale? Bai, horra azala kolori pixket eman diozu. Bai. Pixket peatu. Eso. Tipula eta piperare zaitena nahi epeatu gabe. Errega. Oie, pasatzen dira, Bai, baina, hau bakarri barri madak atzaitzeko. Bueno, azte gamen pena izango litzateke. Izketan aztea eta gau, aztutzea gozek. Bai. Listo. Hone guan tomatea gehituko duzu? Bai, tomatea bat bai hon. Arroa. Hau zurituta eta listo, laukitan inda listo. Pepitak eta kendua, arroa. Hola, xe. Horrek bere zamatia, bere puntua. Karo ba. Este bizitasun. Vale? Horra bariu. Bai? Bueno, bizkatu, zuztatu. Bai, hoxe. Bai, bizketin dargire mogotiot. Hori. Bai. Txorilla ere nola daun gaur, adi. Bai, haitzen da. Bai, hori da. Aspalditzen torri, Bueno, suerte hona nagoia, Hori da, baina guraldi hona hauekin, listo, bea beti presente. Hori da. Horrek zerrezaran ebadaka, hori da bertan urre da bilelako hoxen urbieta, bai. Hori da, mendikan saludo bat, hori bai. Bota diozuna da, hau ja indetortzen da, zera piper txorixeruen pulpa, hori da. Nahi zanezko bihundu uretan, eta zeuek atea, eta listo. Baina bestela indetortzen da, eta hori ere ondo. Bai. Baina etxian bat beste eukizko, bakizu hidratatu, eta hau tomate frigitua. Hori da, Listo. Marka zan gabe, baina dano entegintu deu, tomate frigitua dala. Baita, garatxuz ja. Izi, ikutu txikila, Hori sentitu galdeu, bai? Bai. Tak. Hemen ikusten dut olio dakazula prest. Bai, hori prestago. Hori da. Bakalio listo? Beste pixkala? Bai, pixkala. Beste pixkala, bale. Artila. Honera, listo? Bale, hemen zezartuko zu? Porro pixkat. Kulean nago. Gaz pixka bat aio, gaz pixkat. Ez, dut ikusi, botatzen. Hori da. Eta hau zua pixkatu nire bakatu? Bale, bakatu. Poliki, egin dezela. Hori da, bai. Horrein porroak. Porruan. Artuko dugu. Bai. Alde zuria bat, Bale, txurilla, bai. Hori da, arditik anebaki. Pasen gozu. Julianan moztu. Julianan. En fin. Hori da, ikusi zuen Julianan ebakitzeko erdiko zatiak endu ondo apoiatu, eta gero kuxilioekin lan ondo iteko, ezta? Bai. Hori da. Kutsilioa ere zorroztuta, nola ez? Hori bai,
Ez dela, Dana ez ona bateko hemen, bai. zorrozuta, bai Hori da. zuzegetatzen da. Bitu, Juliana nahi barin badain, ikusi zu, erritik anebak eta gero, mondik handare, Hola. bizatitan. Hori da, Horrela gindu, bai. zabaldu. Zabaldu, eta listo. Ondo apoiatu, eta Porque base ona egiten du, bale? bai. Eta, horrela. Hau aldatuko txikillo hor txukarri. Hola. Dominau. Horaxe, listo. Bai? Eta hori duzu oliziotan hemen pentsatzen Bai. dut. Hori. Kiskurtu, frijitu, Pixka bai, pixka. Bai. Hori apaintzeko, baina gero baita ere jateko. Eta... Bai, Bueno, ondo biltzen, bai. bai. Go batzutan, batzu egite bego hortzeko eta urta zartu. Bai. Nahi ez gustatzen sartzea horretan. Gero kontrastia baita ere olizio beroaren bado. Bai, Oso ondo lehortu behar da baita ere. Ba, eske pasatzen dena, Bai. urta bustetzen bazu, sartzezu olioa da pixka berotan da, Bai. olioa atetzen da, da kanpora. Eta berik iteko ez gabe. Ez. Hori bai. Eta- Biske gehiola igual berotzen. Noske probatu gola. Bai. Hondik handut zongoa, Ba, joet otzetiken hasti, Bai, Bai, ikusten da, ja. Bai, jarti, azartu gaur zen, lorri Bai. gabe. Ikusten. Azudan enaiatu jau, Bai, Zumaten nik hor. uste norotzu zeola egiz esan da, Bai, latertxu bat ateako izutu, hori Amenda prepauta, amenda. Ah, prepauta lagazu. Ah, claro. Boltsua, hori bai. da. Hori eman da listo, ez da? Bai. Bakailua beti ukiguzu, betatzen ez menuan, ez da? Bai, Menuan o kartian ez. Bai, menuan o menu espezialetan o eguneko Hori, menuan ere bai. bai, da, bai, Bai. ikusten da, bai. Eguneko menu eukitzen duzu egunero, eta Bai. gero, asteburuan karta, o nola, o bi aukerak? Karta erakutzu, egunero gutzu. Egunero eukitzen Eta duzu. eguneko menu ere bai. Gogotze ba, asteburako menu fin de semana zatezako. Ah, bai, baita, Bai, asteburako menua bai. Bai. Baina mono honi eta Karta dut presio honi beti, da. eta bai. gero, osea, ondo. Da beti jutea, ba, gauza, aldatzen gotea, ba, temporako gauzak, Hori bai. Gaina ni badakit, ez zuai leku desberdinetan egon da, baina bakoitzetik handakazula, apunteak txukun Ba, oso bai, ondo. dana, bai. Jesús, nirien unte dian, nire apuntia. Dio ba, artxibo bat egin dana bere argazkikin eta bere errezetakin danak. Jesús, perfecto. Errezeta gunak, Dana ez du gainatzeigan, Dana probatuta daure, dana inte daure. Bai. Zuen abentzen da? Zuen hor, ze diferentzi izaten den bazutatik ez, eta niriak ezakit. listo. Antxo hongo dira, baina nola tega den. Txukun gentze, Bai, xulto. sulto. Bizar osten ja osteani, ja bizartu fin dugu. Bai, eta nahi zan ezkio, xukatzeko papel bat jarko zut azpila, Ba, baina bai, nola nahiko, ez da? oin papela pingo, Bai. pingo. Bai, listo. Horrela. Listo, lanien Zegoen, ja eh? elkarren teintzen nahi geha, Bai, poliki, bai. Bai. Horrela, Hori da, bai. listo. Vale, hau jain dugu dago. Haginda da, Bai. oan orduan platera aurkeztu, ez da? Bai, aurkeztuko platera zukutugu. Bueno, olio pixka bat gehiago nik, egitik nola. Bai. Oso. Bueno, oin platera apainduko du. Bai. Platera behar apaina da, Bai. Bueno, kolore bizka jarri izkota, Baina, kuriosa. eta jateko beto. Bai. Dutzuko du. Aquí esan dute, gat danak horri giri jula. Bai, Hola. Dugu. Bakaila ba, a ver, no bakaila ba. Se pinta una. A ver. hola, salai kolori emandare ze polita, Bai. Hau, Bueno, olio pixka toko digola. brillo pixka, zaporea, dana, dotore, bai. Eta vinagre, jerezeko vinagre ere bai. Ospinago. Hori lautan tolak inaiko. Bai. Bai. Eta baina, hola, pinako digo, hau. Oin apeintzeko, perkin kiskurra. Hola, pinako du. Eta listo. Eta listo? Oin pixka bat gehiago, pixka bat horrela. Listo? Listo ba? Mikel, zuk esan da bezala xen, gaurko bigarrengo platera azken ukituak izan, da listo, bagatoz. Tipula eta piper berdea txikitu eta oliotan zueztitu.
bakailao zati eder bat zartagien egin. Tipula eta piperrari tomatea, piper txorizero mamia eta tomate frijitua gehitu. Porrua juliana eran ebaki eta oliotan frijitu. Osagaiak platereratu, oliba olioa, jerez ospina, gatza eta perrexil kiskurraz apaindu.